Utzi Marilutik, Katxiporreta. Lagun guztiak hementxe ditugu. Zatoz gure festara! Porrotx, Euskal Herriko haurtxo gehienek ezagutzen duten paiazoa. 38 urte pasa dira sudur gorria lehenengo aldiz jantzi zuenetik, baina lehenengo eguneko pasio hori bizirik jarraitzen du. Mikel Martinez nauzue, eta gaurko elkarrizketan Jose Mari Agirretxe, Porrotx hobeto ezagutzeko aukera izan dut. Jantzi sudur gorria eta igo panposa furgonetara. Bidai zoragarria dugu aurretik. Sentitu, pentsatu eta ekin gaur Porrotxekin. Kaixo guztioi, ni Mikel naiz, Mikel Martinez, eduki sortzailea sareetan. Eta hementxe nago, Jose Marirekin, Porrotxekin. Zer moduz gaude, Mikel? Urte askotarako, Jose Mari, edo Porrotx, zer moduz zaude? Ah, poz-pozik zurekin nagoelako hemen. Bai, hementxe gaude, Katxiporreta bulegoan. Bai. Hemen atzean ikus dezakegu, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx. Bai, begira hori Aspanogi elkarteak egin zigun oparia. Ah, bai. Bai, eta hemen daukagu, gure bulegoan eta gure bihotzetan. Oso ondo. Ba, Porrotxekin bildu naiz, izan ere elkarrizketa bat egingo diot, bere pailazo ibilbideaz. Zuetako askok ziur aski ezagutuko duzue, Porrotx. Eta ni zuek, txikitan titia eman nizuen eta. Ba. Eta gaur Jose Marirekin egingo dugu elkarrizketa. Bai. Bueno, hasieratik hasiko gara. Bai. Hasi zineten Takolo, Pirrutx eta Porrotx bezala. Bai. Hainbat urte eman dituzue oholtza gainean, euskara zabaltzen, pailazo izaten, eta nola gogoratzen duzu zuen lehenengo emanaldia? Bai, orduan gazteak ginean, nik 23 urte nituen, zuzen badituzu. 20. Eta ekintzaileak ginean, gazteak, euskara taldeen inguruan genbiltzan, magisteritza ikasi nuen nik, Takolo irakaslea zan, baita Patxi Pirrutx ere. Eta orduan, esan bezala, teoria soziolinguistikoak eta ez genituen orduan, ez zeuden orduan oso garatuta. Bai. Eta herrian ikusgarri ziren gauzak egiten genituen. Ba, kaleetako, kale izendegiaren kartelak elebietan jarri, erdara hutsez zeudelako garai hartan, autobusetakoak eta bestelakoak ere euskaratu. Eta gure kasuan, esan bezala haurrekin eta genbiltzan ez, ba, pentsatu genuen Lasarte-Oriako haurrei, halako eskaintza alaia, euskalduna egitea, ze orain dela 40 urte, Bai. Lasarte Orian haurren %20ak ikastolan ikasten zuen, D ereduan, B ereduan euskeraz. Baina haurren %80ak, eskola publikoetan A ereduan ikasten zuen. Orduan haientzat euskera ez zegoen etxean, ez zegoen kalean, eskolan justu-justu, astean 2 orduz. Eta pentsatu genuen haientzat eta oro har haur guztientzat egin behar genuela eskaintza bat Lasarte Orian. Eta Olentzeroren jaialdiarekin hasi ginen. Olentzero nor zen ere ez zekiten eta. Eta horrela pentsatu genuen, goazen Olentzeroren jaialdia, ze ordura arte Olentzero jaialdia antolatzen aritu izan ginen urte batzuz. Bai, baina ez pailazo bezala. Ez pailazo bezala, ni neu adibidez, Olentzero ere izan nintzen, Porrotxen Eta, aurretik. kuriositate bat, zu hasi zinen Porrotxen pertsonaia antzezten edo Takolorena? Ze hor Wikipedian irakurri dut Takoloren pertsonaia antzeztu zenuela lehenengo ikuskizunean. Ez, ni beti izan naiz Porrotx. Ah. Takolo beti izan da Takolo. Ah, bo, ni txarto dago orduan. Ez, txarto baino gehiago esango nuke, Takolo beti izan da pertsonaia bat aurpegi zuria izan da eta pailazo gintza, nolabait, bere papera, nolabait, pailazo serioena izan Bai. eta ez aurpegi zuriarena. Baina bera lehen aldi haietan nola, baita ere bihurrikeriak, atxikitzen zituen eta agaperro xamarra ere bazen, hasierako hartan ez zuen aurpegia txuriz margotu. Zan Takolo, baina beste itxura batekin. Gertatzen dena da, beak zeukan gainontzeko, baino abilezia handiagoa kantatzen, Bai. gitarra jotzen ere akorde batzuk ere dominatzen zituen, eta hasieran bihurrikeriak egiten bazituen, gero, pentsatu zuen eta pentsatu genuen ea ondo kantatuz eta pixka bat hartzea beste paper hori, ez da. Eta horrela hasi zan bera, Takolo, baina nolabait beste seriotasun batetikan izaten. Eta orduan esan bezala, gu euskara eta alaitasuna zabaldu bai genuen. Nahiko gamberroak ginen, ez genituen teknikak ezagutzen, guk ez genekien antzezten, ez genekien ondo musika jotzen, kantatzen, eta ekintzaileak ginen, hasi ginen. Oso ondo. Eta egun batetarako izan zan hori. Gerora, ba, poz-pozik gelditu ziren ez herriko haur guztiak, ba, jarraitu genuen paiasogintzan. Eta gero etorri zan, ba, ikastea eta denbora gehiago dedikatzea eta gauzak, ba, bueno, ez beste denbora batekin eta beste prestakuntza batekin garatzea. Oso ondo, orduan, Olentzeroren jaialdian hasi zineten, Lasarte Oria erdaldun batean, euskara eta alaitasuna zabaltzen, Bai. eta zenbat urte orain beteko dituzue? Ba, 38. 38 urte hasi ginela. Begira, nire bibotearena. Bigotea pintatu behar du Porrotxek. Urdinduta, belaunean artrosia, ze gaztetan futbolista ere izan nintzen da. Elkartasuna egiten genuen, eman da jaso. Eman da jaso. Orain elkartasuna belaunetik ateratzen zait. Baina, bueno, urte ez dira alperrik igarotzen, baina ilusioa eta jarrera hor. Hortxe dago. Eta, bueno, 38, hainbat ikuskizun plazaratu dituzue oholtza gainean. Baloreak ere landu dituzue. Bai, ze hasiera batetan euskara eta alaitasuna sustatzen hasi ginen. Bai. Baina benetan konturatu ginen eredu ere baginela. Patxi Boneta, kutxi kutxi marilutxi, esaten genituenak, egiten genituenak, haurrek errepikatzen zituzten. Bai, malabarismoa egiten genuen arrautzekin oholtza gainean, eta haurrak hasten ziren etxeko sukaldean malabarismoa egiten arrautzekin. Ah. Eta haze pusi aldea sukalde horiena. Horregatik, bronka bat baino gehiago ere jaso genuen. Zer egiten duzu arrautza puskatzen, orain ume guztiak etxeetan Arrautza arrautza puskatzen. Eta, ai, konturatu ginen bai, eredu ginela eta pentsatu genuen. Euskara, alaitasuna eta balioak. Oso ondo. Eta orduan, ba, sketch tradizionalak egin beharrean, besteen kantak kantatu beharrean, hasi ginen poliki-poliki ikasten, gure gidoiak sortzen, gaiak aukeratzen. Bai, Ekintxo Barrileteren Nikaraguara joan zineten. Bai, Nikaraguara joan ginen, eta haur langileen egoera plazaratu nahi izan du genuen, ezta? Ze munduan badaude haurrak, eta begira orain Gazan gertatzen ari dana, eta Kongon da Sudanen, eta Ertamerikako hainbat lurraldetan, eta munduan zehar nola badauden haurrak, eta ez dira gutxi, ba, eskolarik ez dutenak, zer jaterik ez dutenak, bonbapean bizi direnak. Eta orduan, haien eskubideen alde eta haien egoeraren berri zabaldu genuen, eta hori Kintxe Barrileteren bidez egin genuen. Oso ondo, minbiziaren gaia baita, eskerrik asko ikuskizunarekin, Mari Mototxi mototxak erori zitzaizkion. Bai, egia da guretzat haurrak ez dira ikusle hutsak izan. Guretzako haurrak izan dira eta dira gure lagunak, berdin haien familia. Lasaitunak eta babarruna. Eta aurreko korketak eta txorizo planplanak. Eta zuri ere ematen dizuen titia. Bai. Zazpi zerarekin atzen zenuen. Bai, zazpi zerarekin. Begira guai ze polita. Txokolate batidua. Alaia eta maitagarria zen. Mila esker, Prof. Bueno, eta horrelaxe, haurrak ikusle baino gehiago, nolabait lagun ditugunez, eta gu ere hasi ginenez inguruan ditugun gaiak lantzen, guri eragiten digutenak, haurrei eragiten dietenak, izan osasuna, izan natura, izan zientzia, izan kultura, izan hezkidetza, izan bizikidetza, izan gaixotasuna edo heriotza. Pixkat pentsatu genuen, gai horietaz ere ahal genuela, ez? Abestia sortu, saioa antolatu, ipuinak, eta euskarri ezberdinen bidez, hausnarketarako eta elkarrekin ikasteko, ikuskizunak, abestiak eta materialak sortu. Eta horrela hasi ginen euskara, alaitasuna eta balioak. Eta balioak, hori da. Eta hortik etorri izan ere, ikustea haurrak ere gaixotzen direla. Eta haurrak ere hiltzen. Ane Pirata ezagutu zenuten. Ane Pirata ezagutu genuen, 16 urtekin, dagoeneko minbiziz gaixorik zegoen, 19 urteekin hil zen. Guretzako izan zen, Ane Pirata ezagutzea mugarri bat bizitzan. Ospitalera joaten gara urtero, behin baino gehiagotan, haur minbizidunekin daukagu harremana, telefonoz, opariak eginez, harreman zuzenez, eta Ane Pirata ospitalera joan eta han zegoen bere gelan zai, erreserborioa aldatu aurretik, gelan sartu, ohe gainean topatu genuen, magnetofoiari eman zion, maite zaitut kantatu zigun, aho zabalik gelditu ginen, eta hantxe bertan erabaki genuen indar hori eramango genuela oholtzara, eramango genuela kantun bidez herriz herri Euskal Herrian zehar zabaltzera, ezta? Eta haur minbizidunen eta haien familien elkarteen berri ematea. Eta Anerekin ikasi genuen tristurak eta pozak goxoagoak direla beti partekatzen direnean. Horregatik, ekin genion minbiziaren gaia lantzeari eta ekin genion baita ere heriotzaren gaiari ekitea. Amaren intxaurrak. Hoi da, nolabait, gai tabuak ziren, dira oraindik ere, eta haurrak hiltzen dira, gure animaliak hiltzen dira, natura hil eta bizi berritzen da, eta gu geu denak hiltzen gara. Gai bada hor dagoena, eta horregatik egin genuen amaren intxaurrak eta egin ditugu horrelako hainbat gai, eta horregatik lantzen ditugu zuhaitzak hemen eta han, eta Intxaurrondoak, ezta? Intxaurrondoak, gereziondoak, pagoak, Benetan. eta, bueno, haien fruituak jasotzen ditugu, jate ditugu, hil zaizkigun lagunekin gogoratzen gara haien bizipen eta balioekin, eta horiek jasoz aberastu egiten gara barrutik eta gure herri kantu eta amets guztietan eramaten ditugu. Mila esker Porrox, oso polita, eh? Zuri. Bueno, eta jarraituko dugu elkarrizketarekin. Balioak landu dituzue, baina baita boikotak jaso izan dituzue. Nola egiten da aurre honi guztiari? Bueno, noiz behin euskal sortzaile batek esan zuen zein ederra den euskaldun izatea, baino zein nekeza ere. Eta egia da herri txiki bat garela, gure hizkuntza txikia bezain ederra ere badela, gurea bezalakoak ehundaka milaka daude munduan, baina txikitasun horrek, behartzen gaitu, izokinen moduan saltoka, ez, ibaian gora, korrontaren kontra, igerian, hegan egitera, ez da? Eta gu beti esaten dugu, hizkuntza badala komunikatzeko tresna eder bat, ez, gure kasuan euskara. Euskarak egiten gaitu pertsona bezala, harremantzen gaitu, mundura edo aurrera jartzen gaitu, eman eta jaso. Baina hortaz gain ere euskara bada bitarteko eder bat balioak zabaltzeko. Ze korrontaren kontra ari garenez etengabean, gu bezala korrontaren kontra ari direnekin egiten dugu bat, enpatizatzen dugu, eta horregatik euskara ere bada balioak transmititzen dituen hizkuntza. Eta herri txikia izanik, badauzkagu inguruan, zapaltzen gaituztenak. Ez da, esango nuke, inguruko konstituzioek adibidez Espainiakoak esaten du gaztelera derrigorrean jakin behar dela, eta beste gainontzeko hizkuntzak euskara bezala, eskubidea duzula. Orduan, hemen gure etxean bertan, gure lurraldearen zati batzuetan, gure hizkuntza bera ez da ofiziala. Ez dauzka besteen eskubide berdinak. Lanpostuetarako ere ikusten ari gara, nola eskakizunetan epaileek gure kontra egiten duten. Eta askotan ezin dugula, egunerokotasunean euskaraz jardun, ezin dugula euskaraz lan egin, eta horrela gabiltza. No vengáis a Pamplona. Ayuntamiento. Galdetu didazu pailazok jasan izan ditugun boikotak eta boikota zentsurak eta jazarpenengatik, ez da. Eta esan beharra dugu, guk pailazok beti egin dugula haurren eskubideen alde. Eta zeintzuk dira haurren eskubideak eta gainera eskubideen alde Haiek izan dira protagonista. Ba, Iruñan haurreskolak euskeraz behar dituztelako. Nafarroako Erriberan euskeraz ikasi nahi dutelako eta eskubide hori ukatzen zaielako. Iparraldea bertako gazteek azterketak beraiek ere euskeraz egin dituztelako eta ezin dute. Eta euskara ikasteko ere, ba, bueno, ez da ofiziala euskara Ipar Euskal Herrian. Askotan, ikastetxetako jangeletan kalidade txarreko janaria jan izan dute eta eskatzen dute bertan bertakoa, garaikoa, ekologikoa nahi dutela jan osasuntsu, ez da. Beste askotan, umeek, tratu txarrak jaso dituzte edo, sexu bortizkeria. Migratzaileak ere badira umeak direnak, pateretan galdu egiten direnak eta askotan hil. Eta gaur egun ere gerretan hori ari dira umeak bonbapetan hiltzen, ez da. Injustiziak ere pairatzen dituzte haurrek eta haien eskubideen alde publikoki ateratzen dira. Berdin gertatu izan zaie, ba, presoen seme-alabei. Haurrak beraiek ere egon izan du dira txikia zirenean haien amarekin edo gurasoekin espetxean, Euskal Herritik ehundaka kilometrotara, ez da. Ezin zuten ez, paseatzea atera bere senideekin, ez parkera joan, ez haurreskolara, ez hondartzara edo ez mendira, ez egunerokotasunean. Eta beste hainbatek, ba, ehundaka kilometro, milaka kilometro egin behar zituen astebururo haien, senide kuttuna bisitatu ahal izateko, ez. Ilegalak diren egoera dira, injustuak, ez, eskubideen kontrakoak, eta pailazook horien alde egin dugu. Horrelako batzuetan, ba, bai, zensuratuak izan gara eta kolpatuak. Baina guk kaso guztietan, hor gaude, izan gara, izango gara, eta gure lanarekin jarraituko dugu, ze gure lana, gure balioak, gure hizkuntzatik izan dira gure erantzuna. Eta, bueno, jazarpena eta zentsura jaso behar baldin badugu horregatik, bueno, ba, asumitzen dugu eta aurre egingo diogu eta eskatuko dugu, denontzat eta gure hizkuntzarentzat eta herriarentzat adierazpen askatasunaz gain eta lan egiteko, eskubidea eta aukeraz gain, ba, bueno, ba, munduko pertsona eta herri guztientzat eskatzen duguna. Askatasuna, justizia eta bakea. 38 urte. Zenbatek eman diezu titia? Ba, zuri bezala, pentsa, gaur egun guraso diren askori ere titia emanda gaude. Eta aldaketa nabarmena, nabari duzu, gaur egungo umeen artean eta garai bateko umeen artean? Nik uste dut umeak umea direla, ez? Umea dira, sortzaileak, irudimentsua, jolastiak, alaiak, ez? Irrika hori daukate deskubritzeko, jolasteko, gauza berria proposatzeko. Pailazoaren furgonetakin kaletik noa eta umea berehala konturatzen da. Pamposa, pamposa. Pamposa, ni pamposa furgonetan etorri naiz. Ez dut, non dago Jose Mari? Eta hor ikusi dut, pamposa furgoneta, oh, Jose Mari izan behar da. Gurasoei eta helduei gehiago kostatzen zaie begiratzea pamposa datorrela. Bai joaz pentsatzen, ez bere gauzetan, bere arazotan, bere, ez dakit, eguneroko errutinan, ez? Bai. Baina umia dijoa, begia zabalik, begira, zer ikusi. Agurtzen dizuzue umea, pamposa furgonetan. Jota. Umea beti berdintsuak dira, baina egoera aldatu da, ez? 40 urte pasa dira, orain dela 40 urte, bueno, nere haurtzaroan adibidez, kalean jolasten ginen, ez zegoen kotxerik, ez zegoen telefono mobilik, ez zegoen ordenagailuik, ez zegoen natura zan gure jolastokia, gure bizitza, askatasuna genuen herriaren beste puntara joateko. Bai. Eta balkoitik deitzen ziguten, Merienda, etorri, goazen area, etorri beste aldera. Ah, no. Zer gertatu da? Gizartea aldatu da. Pantaila ditugu. Kotxez beterik daude herriak, estimuloak batetik eta bestetik. Azkarrago bizi gara. Estimuloak esan bezala, pues, etengabean, ezta? Eta orduan, hori den aldatu da. Eta orduan, ze behar dugu? Batez ere behar dugu denbora. Denbora haurrekin, etxean, eskolan, kalean. Oro har, denbora hartu komunikatzeko, hitz egiteko, bizitutakoak, sentitutakoak, emozioak partekatzeko eta transmisioa egiteko. Ez, ze hor daukagu etxea, eskola, kalea, administrazioa. Baina orain daukagu telefonoa. Altxa burua telefono, hombre. Hoxe, albestia ere egin ez? Hanka horietako batek edo bestek faiatzen badu, telefono zaharra hor do. Eta hortikan jasotzen ditugun balioak, asko eta asko atzerakoiak dira. Eta gure balioen kontrakoak. Horregatik sendo behar ditugu hanka guzti horiek eta sendu behar dugu komunitatea. Komunitatetik eta herritik, ez, egingo diegulako aurre dauzkagun erronka guztioi. Baina haurrak, haurrak dira. Hori da. Maitagarriak. Orain Jose Mari hitz egingo dugu, omenaldi baten inguruan. Zuentzat oso berezia izan zena, ni hor egon nintzen, beitu, Ez zitudan ikusi, baino sentitu. Sudurra oparitu zidaten, Jose Mari. Katxe. Katxe Porreta, ze moduz zaude? Oso ondo, Porrotx. Maite zaitut, Mikel. Bai, nik ere. Butxu, beti. Hala. Eta nola sentitu zineten, Jose Mari? Bueno, sentitu ginen oso urduri. Bai, urduri. Sentitu ginen oso maitatuta eta sentitu ginen ase eta sentitu ginen komunitate baten parte. Ze guretzako BECen, gertatu zan hura, magia hura, ez, antolatu zan, omenaldi hori, bueno, guretzako omenaldi baino zerbait gehiago zan. Zan ospakizun kolektibo bat eta aldarrikapen kolektibo bat, ez? Han bildu ginen guztiok. Sentitu genuen, partekatu genuela, partekatzen genuela munduaren begirada, Euskal Herrikoa, herri aske bat, justu bat, libre bat eta baketsua, halako mundu batetan ere, eta hor parte hartzea izan zen oso anitza, ez? Bertsolariak, dantzariak, abeslariak, erraldoiak, dragak, gure zirkoa, helduak, gure zirkoa, paiasoak. Dena. Izan zen, balio eta alaitasun eztanda bat. Eta publikoan ere, haurrak, helduak, denetarik. Bai, egia da, ez zala izan, pailazoen saio klasiko bat, ez? Horiek eskaintzen ditugu urtean zehar, ba, hamarnaka eta urte guzti hauetan, ba, milaka, ezta? Eta hura izan zan beste zerbait, ez? Izan zan, ekitaldi kolektibo bat, ederra, maitagarria, balioz beteta. Izan zan irudikatzea nolakoa nahi dugun, Euskal Herria eta mundua. Alde horretatik oso pozik gelditu ginen. Ezkutuan zineten, emanaldia ikusten edo? Ez, harmailetan ginen, auzo batean ikusten, eta gero bukaeran ja, oholtzaratu ginen. Momenturik hunkigarriena zein izan zen? Haurreskoarena edo momentu? Egia esan, umetxo hori ikustea gure aurrean. Eta atzean 14.000 pertsona. Bai. Momentu hunkigarri izan ziren asko. Tartean, lehenago Ane Pirata aipatu duzu, eta gure artetikan hil zaizkigunak ere, pues, hor agertu zirelako, ez, eta orduan, hunkigarria izan zan bere osotasunean, ez? Eta, bueno, hori da ederra. Oso ondo, Jose Mari, orduan, emanaldi osoa oso hunkigarria izan zen. Txirritx hor ikusi nuen negarrez, beti tirritx negar eta Mari Mototx ere. Eta Zu ere. nik ere negar egiten dut, ni ere beldurtzen naiz. Nebar. Bai. Negar egiten dugu, eta batzuetan horrekin batera ere barre egiten dugu, ze gure artetik hil zaizkigun horiekin gogoratzen garenean, eta hainbeste maite ditugunez, galtzen ditugunean, horregatik jartzen gara triste, ez? Baina haiekin ere gogoratzean ere irribarrea sortzen zaizu. Hain gauza politak ederra partekatu ditugu. Orduan, batzuetan malkotan ari zara eta irribarrez ari zara. Eta nebar, Negar, barre, nebar egiten duzu, ez? Eta, bueno, hitz polita da asmatu dugun hori, eh? Bai, oso polita. Ez dakit noiz behin hiztegietan izango da, baina gure bihotzetan dagoen. Eluia hiztegian, nebar egin. <laughs> Oso ondo, Josean, eta orain gaur egun. Bai. Orain, Orain. Pirritx aldendu da oholtzatik, ezta? Orain dago irakasle lanetan. Bai. Eta nola bizi duzue aldaketa fase hau, ze aldaketa fase asko izan dituzue hasieran Takolo, Pirritx eta Porrotx. Gero Takolo, Pirritx eta Porrotx. Gero soilik Pirritx eta Porrotx. Bai. Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Eta orain, Porrotx, Marimototx, Pupo eta Lore. Aldaketa asko eta orain berri batean, ezta? Bai, pailazo izatea ere lehen aipatu dizute, exigentea ere bada. Eskatzen dizu asko, oholtzan, baina oholtzatik kanpo ere ez, prestaketak, harremanak, konpromisoak, eta bilerak, eta, orduan, bai, eskatzen dizu eta nekatu egiten zara ere, ez da. Eta gero, bueno, Takolo hori adibidez, orain dela 20 urte pasian gertatu zitzaion, irakaslea ere bazala, pailazoa zala, biak batera, bata bezala bestiak ere indarra hartzen zijoan, eta iritsi zan momentua da aukeratu behar izan duzula, ez. Pirritx adibidez, taldean, sartu zenean, fitxatu genuenean, arte ederrak egina zituen. Eta gero kontserbatorion ere, bueno, txistua eta kantua eta artista. Eta gerora magisteritza ere ikasi zuen, eta justo pandemia garaian ginela, dei bat jaso genuen hementxe bulegoan, eta eskaini zioten irakasle bezala hasteko aukera lanean, ez da, Anoetako ikastolan. Eta orduan, nire eta bere artean 10 urte baino gehiagoko aldea dugu, bai Mototx ere nire atzetik dator, baino harengandik ere distantzia batea, eta pixkat etorkizunean pentsatuta ere, nahiz eta gu pailazo izateari beti, jarraituko diogun, ez? Izaten jarraituko dugun. Baina, bueno, pentsatu genuen igual izan zitekela aukera bat ere aiora haurrak ere hainbeste maite dituenez, bueno, irakasle lanetan hasteko, musika, eskulanak, ez? Eta gerora, hori, pailazo egitearekin, Uztartzea zaila. uztartzeko, ez? Baina gero lanean ordutegia ere, pues bueno, handitzen joan zitzaion, eta asteburuk, astean zehar, bila batera, bueno, osasun aldetikan ere izan zituen halako nolabait Pneumonia arazo bat. Sepsis bat eta 3 pneumonia izan zituen. Bai. Eta orduan, sendagaiek esan zioten, aiora, relax. Eta orduan orain, oholtzak eguneroko, saioetan ez dago, baina bueno, sortze prozesutan bai, eta hainbat alditan ere, etorriko zaigu zuhurgorriarekin. Bai. Bisitan, eh? Osea que, bai. Orduan Pirritx, beti pailazoa, beti pailazo. Pailazoa beti pailazo. Zu ere pailazoa zara, eh? Bai. Ez duzu pintura ere behar. Bai. Baina begien Nire pailazoa barruan dago. Horixe. Askotan esaten didate. Eta nerea ere, bai. Pandemia aipatu duzu. Bai. Egia da pandemia eta gero erritmoa pixka bat jaitsi duzuela. Zer dela eta aldaketa hau? Bueno, nik esango nuke gure pailazo lanetan, batetikan bai, badaukagula, talde bezala sorkuntza lan hori, eta oholtza gainean egiten dugun hori, eta ipuinak eta diskoak eta, ez, sortze hori, eta garai batean bai, gainera ikastetxetara joaten ginean, eta urte batean 200 gora saio egin genituen. Nafarroa joaten ginean, hasi Cortesetik eta, Orreagaraino, eta ibiltzen ginen igual 3 egun joaten ginen. Nire garaian, Hoi ez, arratsaldez, goiz ez bi saio eskola hontan, hurrengoan bestea, hurrengo egunean bestea, eta bueno, behin goatzen naiz, egun bakar batean 3 saio egin genituela, 3 toki ezberdinetan. Ke? Bai. Goizeko 9:00 Otsagin. Otsagin. Hango eskolan. Bukatu, gauza furgonetan sartu, eta pailazoz jantzita, jarri, barkatu ez, Izaban, eta Izabatik Otxagira, eta iritsi aurretikan furgonetaren gurpila zulatu, tx, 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 iritsi, Zulatu, eh? Zulatu, gurpila, tailer batean konpontu. Pailazo jantzenek. Bokailak enkargatu, Otsagin saioa egin genuen 12:30etan, bukatu genuen, garbitu, jaso, bokata hartu, gurpila berriro jarri, eta arratsaldeko 5:00etan. Kaseran egin genuen beste saio bat. Kasetan. Kasera. Ah. Ere egiten genuen batzutan, bost asteburutan, goizean toki batean, arratsaldean beste batean, jaso, furgonetan, gero montatu. Baina gero egia da, bueno, batetikan, hori, trajin hori, ba, fisikoki bada, nolabait, Bai, mantentzea. Zaga bat, baina beste aldetikan gure taldea azken urte luze hauetan ere nolabait, elkarlan askotan dago txertatuta, ez? Asko lan egin dugu, ba, bertsolariekin, abeslariekin, beste sortzaileekin, horrek ere denbora eskatzen du, baina hortaz gain, gu, gure talde lana sentitzen dugu ez dela bukatzen pailazogintzan bakarrik, ez? Gurean bakarrik, baizik eta besteetan ere, pues, egiten dugu ekarpena. Adibidez, ba, Oinherri herri hezitzaileen sarean bagabiltza, gure ekarpentxoa egiten, sorreran ere parte hartu genuen, iruditzen zaigulako haurrak erdigunera ekarri behar ditugula, eraman behar ditugula herrietan, haurrak direla gaur eta hemen, pertsona, nolabait, sujetoak, ez, objetoak, eta, beraiek ere badaukatela eskubidea hitz egiteko, hausnartzeko, eztabaidatzeko, erabakitzeko eta ardurak hartzeko. Eta horregatik pentsatzen dugu erdigunean jarri behar ditugula haurrak, ze haurrek egiten duten, haurrekin egiten duguna denontzat ere bada, ez? Herriak askotan, ba, bueno, planifikatu eta antolatu dituzte gizonek, langileek, kotxe dutenek, eta abar, eta abar, eta abar, eta orduan, ba, batetikan hor eta bestetikan Bizipoza elkartean. Ah, bai. Ba, ja laster 15 urte, beteko dira, Bizipoza elkartea sortu zela, 38 elkarte daude gaur egun bertan, haurren eskubideak, haien beharrak, haien bizi kalitatea, horren alde lan egiten duten familien elkartea dira. Gaixotasunak izan, aniztasun funtzionala, familia eredu ezberdinak, jatorri ezberdinetako familia eta elkarteak, kultura aniztasuna, heriotzaren pedagogia, nolabait, elkarte haiekin eta haientzat egiten dugu lan beste hainbat eragileekin batera, euskaratik eta euskaraz, sentitzen dugula Euskal Herria eta mundua denona eta denontzat, behar duela izan, ez? Eta, bueno, pues horrek denbora asko kentzen digu. Bai bilerak, bai bidaiak, bai elkarretaratzeak, proiektuak, eta gero daude herriko saltsak, ze jarraitzen dugu Tarte horian. Orain dela 40 urte bezala, pues herrian euskara taldearekin kolaboratzen, urtean dozena erditik gora saio egingo ditugu herrian gaur egun, bagabiltza ere herriko koruan, herriko bizipoza ere badaukagu, gaude herriko, Borobilen elkartean, hausnarketarako eta hitzaldiak eta tertuliak antolatzen ditugunak, eta Euskal Herri mailan, ba, sortzen zaizkigun, beste hainbat konpromiso, ez? Orduan, oholtzan egiten dugun hori bai jaitsi da kopuruz, Bai. baina beste hainbat gauza egiten dituzue. Gure lana, osea, gu ez gara poteatzen ibiltzen diren horietakoak. Eta, bueno, pues, poteatzen dutenei opa diegu topa egitea eta Topa. eta zoriontsu bizitzea. Baina, bueno, gure bizitzaren denbora asko ematen dugu, esan bezala hainbat proiektutan, txertatuta, murgilduta eta zoriontsu. Oso ondo, eta orain galdera pixka bat laburragoak. Bai. A ber, adibidez, hainbat abesti atera dituzue. Bat aukeratu beharko bazenu, Porrotxek ze abesti aukeratuko zukeen? Mira, hainbeste abesti daude eta hain ederrak, ba, hasiko nintzateke eta ez nuke bukatuko, ez? Baina momentu honetan eta bizi dudan, bizitzaren fase honetan badago bat, Manolo Urbietak sortu zuena, baina gu geronek grabatu genuena, Xabi Zabala gure Apa, Xabi. musikaria, gure ametsei musika jartzen diena, hainbeste eta hainbeste eta ehundaka abesti, oparitu dizkiguna, musikatu dizkiguna. Ba, bueno, Manolo Urbietaren, abesti horiek ere 80 urtetik gora zituela musikatu zituen, grabatu genituen, eta horietako bat bada Agur bat lagun maite. Ah, bai. Amaieran abesten duzuen. Bai, nire bizitzaren fase honetan abesti hori, kantatzen dut, hainbat, Kontestuetan, ez? Izan bisita batean joaten zarenean ospitalera, edo noiz behin kartzelara ere joaten banintzen, edo saio bat agurtzeko, edo norbait hil zaigunean, eta hain da xamurra, hain da sentikorra, eta hain da konektatzen zaituna zure parean dagoenarekin, ba, bueno, hori oso barrutik bizitzen dut. Bai, orduan, agur bat lagunenten nire kasuan bi dauzkat. Bai. Esan. Irri egiten duenari, Bai. eta Ane Pirataren abestia. Irri egiten duenari, Maialen Lujanbiok, Ederra. sortutako letra da, izugarria. Gure bertsolariak, nik esaten dut askotan, diala filosofoak, 10 lerrotan edo 8 lerrotan, tratatu bat filosofikoa egiteko gai direnak, eta gainera errimarekin. Eta orduan, horregatik guk gure ibilbidean elkarlan egin dugu bertsolariekin, idazleekin, abeslariekin, musikariekin, dantzariekin, denetariko sortzaileekin, ez da? Eta beste abestia zein zan? Ane Piratarena. Ane Piratarena, adibidez, Uxue Alberdik egin zuen letra, eta Inaut Elorrietarekin batera kantatu zuen, eta gurekin. Ze Uxue Elgoibartarra da Ane Pirata zan bezala. Eta elkarren ezagutza ere bazuten, eta gero ere Inaut Elorrietarekin, bai, egin genuen, Ane Piratarekin bat, momentu oso bereziak, bizitu genituen elkarrekin, eta abesti hori adibidez ere egina dago ezagutza horretatik, sentimendu horretatik, balio horietatik, eta horregatik da hain abesti ederra eta sentikorra. Oso abesti politak. Eta orain galdera pixkat pertsonalagoak edo, zure egunerokotasunean adibidez, porrotx azaleratzen da familiarekin, lagunekin, katxi porreta edo ateratzen zaizu? Zalantzarik gabe, Porrotx jaio zenean Josemarik eman zion bere ibilera, bere hizkera, bere baldarkeria. Poliki poliki Porrotx umetxo bat bezala joan zan hazten, joan zan hezten, joan zan bere nortasuna osatzen, sakontzen, bere musuak, bere besarkadak, bere irriak. Jose Mari hari begira gelditzen zan, eta esaten zuen, bai ederra, nik ere nahi dut Porrotx bezalakoa izan. Eta hasi ginen bata besteari ematen, ez? Eta ematen, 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 eta ja, bat gea. Eta Porrotx, Jose Mari, Jose Mari, Porrotx, Katxi Porrotxa, Porrotx nahi, Jose Mari nahi, Jose Mari nahi, Porrotx ea. Eta orduan, bai, bat gara. Eta oso pozgarria da hori, eta nik ez dakite, ze gustatzen gomendioak, ematea baino. Konektatu zuen paiasoarekin, zuen xamurtasunarekin, zuen goxotasunarekin, zuen haurrarekin, eta bueno, pues ederra da, ez? Pailazo hori zure barnean sentitzea eta erekin bizi zarela ere. Zer da? Jose Mari, bueno, barka. Zer da pailazo izatearen gauzarik politena? Bueno, nik adibidez, ba, Pamposa forronetan, hor igo, zu lehen etorri zean nirekin, eta bertatik ikustea umiak kaso ite zuela, bozina jotzen duzu, eta besterik egin gabe, zoriontasuna zabaltzen joaten zarela, ez, edo kaletikan, bueno, zenbat mezu grabatzen ditugu ere, zorion mezuak, gaixorik daudenentzat, edo bestelakoentzat, edo Osea, gutxikin nola, jendea sentitzen duen asko jasotzen duela, ez? Eta guk bai esaten dugu denok daukagula eragiteko gaitasuna, ez? Denok daukagu. Izan sendagile, izan kale garbitzaile, izan zaintzaile, izan kimikari, izan mekaniko edo izan, pailazo. Eta denok daukagu edo izan, langabezian dagoen. Bai. Osea, denok daukagu gaitasuna emateko, eragiteko. Importantea da horren kontziente izatea. Nik eragin dezaket, nik sortu dezaket mugimendutxo bat, eta denok batera egiten badugu denon artean aldatu ditzakegu gauzak, ez? Eta, guk hori sentitzen dugu. Gure pailazogintzatik ahal dugula eragin eta gauza txikiak edo ez hain txikiak eginez, ahal dugula sentimenduak sortu, aliantzak, sareak, eta elkarrekin bada, pues, pentsa, ez? Eta orduan, bai, sentimendua ederra da eta berezia, eta horrek egiten ditu zoriontsu. Ikustea umeen poza. Umeen poza gure zoriona da. Eta amaitzeko, orain zabiltzate zerua lapurtu dute ikuskizuna prestatzen. Zer moduz doaz entseguak? Ba, oso ondo. Begira, zerua lapurtu dute Aranzadi Zientzia Elkartearekin ari gara lantzen. Dei bat jaso genuen duela 2 urte. Eta, bueno, deia baino gehiago emaila. Virginia zan, birtxi guretzat. Aranzadiko astronomia saileko divulgatzailea. Eta, nolabait, argi kutsadura dala eta, badago kutsadura atmosferarena, ibaiena, mendiena, baina baita ere argi gehiegi sortzen dugunez, badago kutsadura bat eragozten diguna zerua behar bezala ikusten eta izarretaz, gozatzen eta orduan deitu zigun horrekin arduratuta zegoela eta ea zerbait egingo genuen elkarrekin. Eta horrela, Leire Bilbaorekin eta Karmele Gorroñorekin, Irrimarrarekin egin genuen ipuina, karta jokoa ere argitaratu dugu, eta orain abestiak ere egin genituen, koreografiak, eta orain ari gara ikuskizunaren prestaketa. Laster estrenatuko dugu, zerua lapurtu dute, oso pozik gaude. Egia da, gure lanak ere hori baduela, ez? Ardura hori sentitzen duzuna, Arantzadirekin ari zara, baina alboanerekin ere egin genuen, ez gara jaitsiko, Amazonia, Irati, natura ekosistema, eta Aspanobirekin egin genuen ere eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta Albaolarekin egin genuen Txomin Matxikia, San Juan Baleontziaren, historia. Eta Korrikarekin Tipitapa korrika egin genuen. Borobilean. Borobilean. Eta alde horretatik, elkarte askorekin eta elkarte askorentzat egiten dugu lan, eta horrek ardura, izatea suposatzen du, maila batean presioa ere bai, eta horrek ere nekatzen du, nahiz eta gozamen handia ematen du. Orduan orain presioarekin hor zaudete, estrenatu behar duzue eta ai, entsegua, gora bera. Bai, oso pozik gaude, Mertxe Mari Mototz, Jose Mari Porrotx, Oihana Sánchez Birtxi izango da gaurkoan, iaz Txapas, izan zen, eta horra ere, Oihana, Izaskun Forkada, eta Joanes Etxebeste, Pupu eta Lore, eta, Izaskunek koreografia prestatzen ditu, gidoia gu pailazo prestatzen dugu, elkarrekin entsaiatzen dugu, denok egiten ditugu elkarpenak, aportatzen dugu talde bat gea. Eta hor saltxa horretan, oso pozik gaude, ze asko divertitzen ari gara, iruditzen zaigu bizia geratuko zaigula saioa, eta gurekin batera, gu gara etortzen diren horiek ere asko divertituko diala, ondo pasako degula eta ikasiko degula. Orduan ondo geratzen ari da. Ondo, oso ondo. Zerua lapurtu dute. Joa, etorri ikustera, eh? Bai. Izarrak Izarrak zeruan, izarrak itsasoan, eta zuek, eta zu Porrotxen, eta Bihotzetan. bihotzetan. Zerua lapurtu dute eta aipatu behar dugu hemen esklusiba bat eman behar dugu, Jose Mari. Bai, komentatu didazu, ari zaretela proiektu berri batean lan egiten, oraindik ez da atera, Ez. baina Irriberri, Irriberri. ipuin ilustratua aterako duzue laster. Bai, lagun gazte batzu bezala jarri zan gurekin, harremanetan Irati. Bai. Eta beak bullyingaren gaia proposatzen zigun lantzea. Egia esan, bullyinga da errealitate bat non nahi dagoena, betidanik existitu dana, gaur egun izena jarri zaiona, eta, bueno, pues, eta bizi ditugun garaiotan, agian presentzia gehiago izaten ari dana, ez? Eta gero horrek, gure partetikan ere hausnarketa bat egin, eta, eskatzen zigun, eta hala erabaki dugu, ekarpen bat egitea, ez? Eta ipuina landu dugu, Nerea Loiolak, idatzi du, sekulako lana Nerea, idazle, ez dakit, zer esan, oso oso ona da. Xabi Zabalak egin digu musika bat, Karmele Gorroñok egin ditu ilustrazioak, ikastolekin aritu gara elkarlanean eta gida bat, izango da ere ipuinaren Q R-ean, bai irakasleentzat, familientzat, oro har hezitzaileentzat, gaiaren inguruan. Nolabait prebentzio lan bat planteatzen duena, oinarrituta komunikazio bat denboran, presentzian, elkarrentzuketan haurrekin, ez? Etxetik hasita, eskolan jarraituta eta herrian. Eta gero ere, pues, gidatxo bat izango du ipuina ikusteko, galderak egiteko, nolabait, bueno, zuku gehiago ere ateratzeko. Beraz, ipuina, abestia, Abesti eta hor dijoa. Borobilan diskoa ere txertatuko dugu bertan, ze Borobilan diskoa Bonberenean grabatu genuena, eta oso disko osoa iruditzen zaigu ikuskizuna egin genuen orduan, eta bizikidetzaz aritzen dana, ez? Sentimentuetaz, borobilan elkarrekin eseritzeaz, elkarri begira, sentimenduak, gure mina, gure pozak partekatzeko, ez? Eta gure arauak adosteko. Hoi da. Nola jokatu, nola elkarri ez minik eman, nola elkarrekin gozatu, eta nola elkarrekin hazi eta hezi, ez. Ikuskizuna egingo duzue Irri Berrirekin? Ba, Elizarekin ez dakizue. Ez dakigu ze 40. urteurrena hor dugu, bueltaka ari gara, horri begira ere, zer egin eta nola egin. Pandemia garaian ere, bizirantza proiektua bide erdian gelditu zitzaigun. Bide erdian? Bide erdian, bai, ze pandemia martxoan etorri zan. Ah, bai. Eta orduan, utzi genuen ikuskizuna, bere ibilbide guztia egin gabe. Eta hor, euskal dantzak berritzeko, asmoarekin, hola, proposamen berri bat egin genuen, doinuena, letrena, euskal dantza taldeentzat oso proiektu polita zan eta da, eta agian, helduko jogu, musua ikuskizunaren oso polita izan zan, jo berriro eta baloratuko genuke, eta Ah, orduan agian ez dituzue ikuskizun berriak plazaratzen, baizik eta ikuskizun ohiak berriz ere. Bueno, bat edo beste, formato txikiakin ere bagabiltza, adibidez, Amaen intxaurrak, zorion Amari Mototz bezala. Ari gara formato txiki bat, Porrotx eta Amari Mototz, eskaintzen, eta zergatik zorion Amari Mototz? Ba, familian, gure iloba baten ama hil zen, eta mendian ginen egun hartan, eta familiako umetxoekin ari ginen, bueltaka mendian da esan ginen, jo, hil da. Zerbait egin beharko dugu. Eta haiek pentsatu zuten, ba, goazen egitea marrazki bat gure, osabarentzat. Eta orduan bea triste egongo da eta ama hil zaiolako. Eta, bale, ba, ingo dugu marrazkia, baina alaia, Alaitzeko pixka bat. Eta hola, hasi zian ume guztik, bakoitza bere marrazkia egiten, eta txikienak jarri zuen, zorionak osaba. Ah, Eta beran ere esan zion, baina nola esan diozu zorionak, ama hil zaio eta. Nola esan dizuen? Ba, alaitzeko zala, pentsatu dut zorionak osaba esatea, alaituko zala. Eta orduan esan nuen, ze polita. Egia da. Bai. Ez, zorionak berarekin bizitza partekatu duzulako. Oso ondo. Eh? Oso ondo, Mikel. Eta horregatik gabe genion, zoriona Mari Mototz, eta Mari Mototzek esaten dio Porrotxi. Baina, zergatik esatea zu zorionak ez da nire urte betetze eguna. Eta Porrotxek esaten dio, zorionak izan duzun ama, izan duzulako. Zure ama jolastxe izan dalako, sortzailea, naturzalea, maitagarria, zure amarekin zoriontsu izan zarelako eta izan garelako. Zorionak Mari Mototz. Eta hori dauka tituloa. Batzuk pentsatzen dute akaso urtebetetze festa batetaz ari garela, baina heriotzaz eta Orduan sorpresa horrekin jokatzen. Bai, eta gero ere, ba, zerua lapurtu dute, ez, zerua lapurtu ez. Ez gara jaitsiko horrekin, Amazonia gara, badaukagu ere ipuin kontaketa animatua. Eta bueno, gauza txikik egiten, handiak egiten, herriz herri, herriz herri, pozik. Oso. Eta orain bai amaitzeko, Porrotxek erretiroan pentsatu du? Bueno, Txiapasen ikuskizuna egin dugu orain, ez? Ilusioz, bokazioz, maitasunez, irakasle lanetan, hezitzaile lanetan ari diren guztiei gorazarre eta omen, aitortza. Eta gure kasuan ere, akaso jubilatuko gea, baina ez gara erretiratuko, ez da? Nik esan izan dut,. Hiltzen naizenean, ba, hilkutxan, ba, bi zulo egingo dituzela zapatak atatzeko. Eta bizi naizen artean, Jose Mari Porrotx izango da eta Porrotx Jose Mari. Eta hiltzen garenean ere horrela hilko garela. Dagoeneko esklusiba. Ari naiz takatakan modelo ezberdinak begiratzen eta aukeratzen. Ez dakit noiz, baina noiz den atako da Porrotx takataka batekin katxe porreta, hemen gaude. Ah, bai, baina hau egiten edo? Hombre, claro. Bai. Bai. Takatakarekin agertuko da Porrotx. Bai, oraindik ez, baina bai, Porrotx takataka batekin. Ai, ama. Eta, bai, megafonia txiki bat jarriko dut, hor beko partian, eta pixka musika pixka bat, eta ibiliko gea hola kalez kale, musika banatzen, tal, eta ze iruditzen zaizu? Oso ondo. Jo, ideia ona da. Bai, musika jarri, Bai. Bozgora jarri, eta ba, atakan. Eta venga, hortik aurrea. Oso ondo. Bai, ideia ona. Porrotx ez da erretiratuko inoiz. Bueno, jubilatu bai, Bai. baina erretiratu ez. Hoxe, hoi da intentzioa eta jarrera. Pailazoa beti pailazo. Hori da. Gainera orain, bakizu zer esaten dugu pailazoak, euskadiko pailazoak. Herri bat, sudurgorri bat. Ze sudurgorria bakoitza bere herrian, alaitasuna, balioak, Balioak. euskara zabaltzen ditu. Ume guztiek, familiek ezagutzen dute. Eta pailazoa bezala, euskal sortzailea guztiak. Oso ondo. Eskola kirola bai, eskola kultura baita ere. Zabaldu dezagun kultura, musika, kantua, dantza, jolasa, marrazketa eta denetariko jarduera guztiak. Ze kulturak egiten gaitu pertsona eta egiten gaitu herria. Aupa euskal Aupa kultura! euskal kultura. Aupa Mikel! Porrotx, maite zaitu, Porrotx. Ah, maite zaitut abesti ederra, maite zaitut asko esaten duzu zuk, Jose Mari. Bai. Maitasuna da bizitzaren motorra. Eta gure arrakasta etxetik hasten da. Etxean maite ditugunekin, gure lagunekin, gure herrikidekin, txikitik zabalera. Eta maitasuna partekatzea da Ederra. egon daitekeen gauzarik ederrena. Gehiago esan behar dugu, maite zaitut, gehiago, ez? Bai. Kalean, Bai. lagunekin, familia. Familiarekin, herriarekin, ondoan egonez, akonpainamenduarekin. Eta hoxe, mundua beste modu batekoa sortuz. Ba, Jose Mari, Porrotx, Mikel, plazera izan da, mila esker, Mikelotx. Bai, hemen gaude. Pirritx, Porrotx eta Mikelotx. Sentitu, pentsatu, ezik. Beti elkarrekin. Pirritx, Porrotx, Marimotots eta Mikelotx. Puputalore. Agur, agur, agur. Hauxe izan da gaurko elkarrizketa. Zurekin, Jose Mari, konturatu naiz denok daukagula ume bat barruan. Batzuek ezkutatzen dute, isildu, ahaztu, baina hor dago, gure barneko pailazoa bezala. Gauza da, ateratzen utzi behar dugula. Ez lotsatu, atera zuen umea, zuen pailazoa. Eskerrik asko Porrotx, Mikel txikiarekin berriz topo egin harazteagatik. Irriak behar ditugu mundu honetan, maitasun gehiago eta sudurgorri gehiago. Eraiki dezagun mundu hobe bat. Sentitu, pentsatu eta egin denok elkarrekin. Irri egiten du.